Txutxi Arangurenek aste osoan zehar aipatu du hemendik aurrera Alabez etxetik kanpo praktikoa izango dela, eta hori garbi geratu da gaur Bermeoko itsasgane futbol zelaian. Liderrak beste munduko gozarik egin gabe 2 puntuak lortu ditu, baina hala ere hasierako minututan sufritzea tokatu izan zaio. Bermeo erasoan atera baita gola lortu asmoz. Tino Lamasek zuzentzen duen taldeak motivazio handia erakutsi du aurreneko minututan, baina partidu aurrera joan ahala beruntz egin dute. Irudiotan Ben Ibarrenak izan duen aukera, baina areaz kanpotik egindako jaurtik eta hori goregi joan zaio. Alabesek bestalde, bere lehenengo aukeran ez du hutsik egin. Epaileak jokaldi honetan falta ikusi du. Bilbok Castillejori egindako falta ez du inortxok ere ikusi, baina hori adierazi du. Eta Oskarrek ez du barkatu, modu horretan hutseta batekoa ezarri baitu markagailuan. Gol zoragarria Konpostelatik etorretako jokalariarena. Orduzu errepikaldia. Modu zoragarri horretan, baloia sareetan jarri du erdilari arabarrak. Hori izan da Arangurenek astean zehar esan duen praktikotasuna. Lehenengo aukeran ez du hutsik egin bere taldeak, eta bigarrenean ere ez du hutsik egin. Aitor Arregik zelai erdian baloia ostu du, Eladi hori eman honek Oskarrek jaurtia Armandok etzin gelditu eta erretzazea modu horretan Arregiri joan zaio eta baloia saretara bidali du hotxetabikoa ezarriz markagailuan. Getariarraren poza eta orduzue berriz ikusita jokaldia. Oskarren jaurtik eta Armandok ezin gelditu eta Bermeotarren atzelari egoa ez da fin ibili jokaldi horretan, eta bestalde Aitor Arregi fin ibili da. Hutxetabi markagailuan eta arabarrak pozik. Honen bestez aurreneko 45 minutuak bukatu dira. Eta bigarren zatiko 6. minutuan etorri da Alabesen 3. Alez, ezker hegaletik barneratuko da, Lizundiak ezingo du geratu, arabarrak erdiratu, baloia Castillejori helduko zaio honek laserasi eman, eta hor 3. Laserasek sartu duena, eta aurrelariaren poza. Orduzue berriz jokaldia ikusita, Alezek erdiratu, Castillejok justu baloia geratu, pase eman laserasi, eta honek bakarrik huts eta 3 ezarri du. Poza arabarren artean eta etxipena bizkaitaren artean. Irudietan Ibonen falta jaurtiek eta ona eta Xabierren geldik eta ezin hobea. Castillejo oraingoan erasoan, arean barneratuko da, Navarrori ezkin egin, jaurti eta urrundu egingo du Armando Atezainak. Aurrelari nafarrak gaurkoan aukera paregabeak aldu ditu, bigarrena orduzue. Armandok bikain kenduko dio eskuarekin baloia. Hala ere nafarrak 3. ez du hutsik egin. Irudietan Matxonek bengotxeari falta egingo dio, epaileak ez du ezertxore adierazi, eta Eladiok gidatutako kontrarasoan Castillejok 4. lortu du bere taldearentzat. Armando gainditu eta eskerrez baloia saretara bidali du, Santi Castillejok orduzue berriz golaren errepikaldia. Atezaina gainditu eta eskerrez hutsetan 4 ezarri du markagailuan. Hala ere, 34. minutuan etorri da Bermeotarren gola. Alkortak lortu du modu zoragarri horretan Bizkaitarren gola. Orduzu errepikaldia. Alkortak erdirak eta jaurtik eta egin eta Xabier gaindituz gola lortu du. Titoren horrezkoa ez da fin ibili jokaldi horretan. Eta irudietan Alkorta Bermeotarren golegileak txartel gorria ikusi du Castillejori egindako sarrera horrengaitik. Honen bestez partidua bukatu da. Alabesek garaipen justua lortu du eta orain Numantzia 3 puntutara dago, berdindu egin baitu gaurko jardunaldian.